Michael, Mañukorta eta Juan. Mañukorta telebistan izan genuen bikotekide bila. Hau bai bragetazoa. Bota dezagun bengo, printze urdinaren mitoa. Ez alda hobe jainkomendiko bertsolari on batekin ezkontzea. Amar urtian erekin neukan, gaur zu ezagutu naia, bizio zuan maite naizaitut, bio zerdiko amaia. Iletzen diguzu, Begoña? Bueno, ba, nika, bueno, oske, Mañukorta ikusi dut, eta... Ara, bai... bueno, Mañukorta ez da tor bikote bila, ala bai. Bai, espai diga, eh? Nola ez da. Hola, hola, vale, komundu, komundu. Gustatuko litzaidak zurekin egotea, Mañukorta. Ba, bai, nire, bai, olago fardotei bat afaritxu bat. Zagardotei bat, ez da gaitzik. Ez dute erraza bertsolariek bikotekidea bilatzen. Afariak, erromeriak, parrandak.